Kantu emanak. Ez dira antzarak itzuli. Haupa entzule, ni Maitan Enaz, eta Kantu Emonak tarte barrire ongitorrize eman guruetzut. Musika tarte hau, musika elkarbanatzeko sare bihurtu gurut. Hau da, kantuen hartu emonak eiteko txokue. Lagun artien, kantak elkarbanatzen ibilten gara beti. Eta sari hori zabaltzeko sortu dut Kantu Emonak. Saio bakotzien, nik, azken aldizen, asko entzuntazen 5 edo 6 abesti aurkeztuko dotzuetaz. Zuek, kantuek ezagutzeko asmoz. Abestizek, ezagunek edo esain ezagunek izen leikez, baina aire barrizek ekarten saiatuko naz. Nik emon ingotzuet, eta zuek hartu orduen. Baina zuek be emon eta nik be hartu biot. Hori dalako hartu emona. Orduen, nik be zuei ariketa bardine eitie proposatuko dotzuet. Ta azken aldizen, asko entzun dozu esan kantak bestiokaz elkarbanatzera animetan zaituet. Baina tartie ez da horretara mugatuko. Amaieran, kantu bat eskainiko dotzuet, ahots eta gitarra batekin, zuzenien eskainiteko kantue, edo gaur egun gogo egoera dela eta audio bitartez bidalitako kantue. Fonduen dauen urtara falta zaigo abestiagaz hasikot nire Kantu Emona. Katamalok erantzi diskan kaleratu zaben abesti hau 2008an, eta Gorka Urbizuk emoten dotza ahotza. Abestiagaz itxikotzuet. Ziren joan neguagatik. Ez dira itzuli. Ez zituen ikaratu hotza. Eta ez ziren neguagatik Bermeoko talde bategaz jarraituko dut hartien. Lau mutilek osatzen da bien Aiar taldiek 2008an kaleratu zaben bere lehengoko diskue. Eta bertako ez da galdu ezer abestize entzungo gu ointxe. Aurrera. Bidai berri baten hasiera bat, urrundan leku bet, nire
bihotza eman ta egaz irtetie bueltan nauenien akorda zaitzez berrio nauela zeugaz hemen da ez da galdu ezer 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 agur berri baten bihotz hauzi bat bueltan nauenien akorda zaitzez berriro nauela zeugaz hemen da ez da galdu ezer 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 da ez da galdu ezer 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 ez da galdu Ta Bizkaitik Arabara mobiduko gara. Bertako da Isaki Gardenak taldie. Jon Basagurenek sortu eban 2012an taldie, eta ordutik 4 diska plazaratu dauriez. Abesti honek emoten dotzu izena euren bigarren diskari. Aurri gara. Elur geruza batek ordeta zauzka eta isiltasunak mindu dizu gorputza. Barruranzko jue utxunetan oihartzunetan
egia die beldur gabei amilde giertzean loak hartzen dituenei aurri gara oinutsik babes gabe eta badatorregua berandu da aurri gara oinutsik babes gabe eta badatorregua berandu da gordetzeko Gasteizetik Donostira ingogu salto, eta hartaldien gorri ilun abestize entzungogu. Aurra emakume bihurtzen den prozesuari buruz ari da Lide Hernando abesti honetan, lehen hilekoaz. Prozesu hau aurrarentzat abisu modukue dala dino. Munduak ez dezala usteldu horren harin. Gorri, gorri iluna izterretik bera Inozentziarekin batera ustu bidetik Ametxen errautxen kea erretzea Zerten ikasi behar duzu oraindik Espainiak basate Amak kezka du soinekoak jantzi nahi dituzula sarri Aske izatearen kateak estutu Eta hoe arrotzetan arrobak
Denboran atzeren gogu oin, 2004. Andoaingo kauta taldiek 4 diska atara dauz ordutik. Eta izan zaitez zu izeneko lehenengoko diskan, dauen gazteen arteko harremanetaz ari dan zoriontzu izan abestiagaz gozatuko dugu oin. Gazte txakureak ziren laztanak, sentimentoz beteak, oarkabean maitasuna zen, bion arteko historio honetan, azitzen joan zen sua barnean. Gaueko iluna argitzeko gure begien isladapenak etorkizuneko arge xamurra biontzat atxeginak historiaren azken unen aurrean sentimendu una aportaz, sote oncho.
Gaurko abestiagaz amaitzeko, 2008an Bizkaiko Jataberrisen sortu zen Sua taldeari emangotzego pausue. Hementze, 2019an kaleratutako Zapatu gaua abestize. Eta goiko udan, amaieran hasintzen lagun batek itzitako gitarrari kordak astintzen. Eta gaur arte niretzako tartie biakatu dut gitarra jo eta kantetan hastien tartetxue. Aitortu biot ondino bastante traketzan asela gitarragaz, baina gitxinaka uste dut banabiela hobetzen. Alandabe aldez aurretik, barkamena askatu gure dut desafinon gaitik. Barretik urten jate bela naitie eta hementze lehengo saioen nire aletzue jarri gureko neuke. Zui be anima gure dotzuet, zuen aletzue jartera saio honetan. Abestia afizio badeko zu, idatzi eta zure barruko elkarbanatzera gonbidatzen dutzut. Ziur rintzuriok be, zuk beste gozatuko dugule. Honegaz, urrengora arte. Aizea bezala, eskuen artetik, ies egiten duzu. Da momentu baten, kantuta bakarrik, ustuta usten nauzu. Behar dudanetan,
ezin naiz babestu zure besoetan, baina badakit hor zaudela izkutatuta nire bihotzean, zure irrifarra gogoan ezin astu ta ezin ikutu, zergaitik ez zaude nirekin, ezin dut jasan, ezin dut ulertu. Miak arrazoi korrikasita, inoiz ez gelditzeko, itxaropen hitzek ez dute balio zu berriz sentitzeko. Behar dudanetan ezin naiz babestu zure besoetan, baina badakit hor zaudela izkutatuta nire bihotzean, entager zen zara laboan kantu sarretan, dalapatzako latu bortitzetan, ez zaitut inola berriz galdu nahi lastana, baina goizeko